Eibarren asteburu honetan kanpoko jende asko ibili da. Kuadrilla bat baina oso izan da berezia, atentzioa sortu duena, baita intriga ere. Talde armagineko akziodun txinatarrak dira. Eibarrek Real Madrilen aurka jokatzen zuela aprobetxatuz, ipuruan egoteko aukera izan dute. Pozarren eta gustora ibili dira benetan. 全镇的或整个足球人的狂欢，在中国赛比赛之后，可能就没有这么大的狂欢。球迷的气氛真的是非常好，我们在哪里都特别受欢迎，让我感到特别感动。Alex Aranzabal presidenteak akziodun diplomak eman dizkie. 6 jaso dute euren ziurtagiria baina guztira 400 akziodun daude Txinan. Mundu globalizatu batean hau normaltzat jo beharko genuk, ez? Eta estatu mailan lehenengo taldea gerala horrelako zer egiten, horrenbestetak egiten bai. Kupu, interneteko kirolatari txinatarrean jabetu ziren guztiak ere talde armaginaren fenomenoaz. Azken hilabeteetan gertutik jarraitu dute, denek jarri zuten dirua Eibar lehen mailan egon zedin, eta orain euren oroigarri hartu dute. 我相信因为有一个中国股东一个纽带以后，更多的中国人会关注这支球。 Argi dago garaiak asko aldatu direla ipuruan. Armagin familia zabaltzen ari da.